Bueno, esan behar dut, nahiko bizi ditudala sentitu nuen, ez? Azken finean oso egoera larria zelako eta oso momentu intensoa izan zelako, bai emozionalki eta bai politikoki, ez? Gogoratzen dut, lehenengo ordutan deitu ziatela, herri irratitik, ez? Euskadi irratitik, edo Radio Euskaditik, ez dut ongi gogoratzen. Ni banuen goizeko 8tan gaizki ez baldin manago irrati batekin elkarrezketa bat hitzartua, Radio Popular de Loiolarekin, eta, bueno, lehenengo momentuan esan ziaten, leharketa batzuk izan zirela Madriden eta hildakoak zeudela. Ez? Eta behar nik ze iritzi neukan, bordun esan honik, nik ez dut iritzirik momentu honetan lehenengo informazioa jaso behar dut. Ez? Eta jeiki nintzen, dutxatu nintzen, eta ikusi nitun argazkiak, ikusi nitun ba, telebistan zeuden irudiak, eta segituan intuizio bat eduki nuen, eta intuizio izan du zen, ekintza hau egin dutenak hildako zibil asko nahi zituzten, eta beraz, seguraski, islamistak egongo dira honen atzetik. Eta inungo kasuan, etak ez du alakorik sekula egin, eta beraz, seguraski, islamistak izan dira. Eta horrela, bota nuen, goizeko 8tan, o 8tarrietan, ez dut ongi gogoratzen, irrati horretan, Radio Popular de Loiolan. Bueno, horren ostean, egontzena izan du zen, operazio, manipulazio, operazio masibo bat, PP-ren gobernutik. Eta Aznarrek gaur egun oraindik esaten du hori etzela horrela izan. Hori horrela izan zen. Beste beste PP-ko batzuk horrela baiestatu digutelako eta dutelako publikoki. PP-ek egin zuen, eta hori da bere soru etikoa, egin zuen kalkulo elektoral bat. Eta kalkulo oso arretza zen. Eta baldin bazegoen ekintza hoien atzetik, beraiek gehiengo absolutu aterako zuten. Islamistak izan baziren, eta nola baitere, hori lotzen baldin bazen, Espainiak parte hartzen ari zela Irakeko gerran galdu egingo zituzten hauteskundeak, eta horrela suertatu zen, ez? Bueno, manipulazio estrategi bat martxan jarri zuten, nazio batuetan, embajada guztiekin, komunikabide guztiekin, helburu batekin, eta esaten, Arnaldo Otegik esaten ari dena gezurra da eta dago honen atzean. Horrela planteatu zuten egun hori, ez? Bueno, zorionez, gu bagenitun beste informazio iturri alternatiboak, Europako hainbat zerbitzuekin kontaktuak jarri ginen, Italiakoekin, Gran Bretainakoekin, eta denek esaten ziguten argi zegoela islamistek zeudela horren atzean. Eta beraz, bueno, guretzat ohore bat izan duzen, egun horretan ere egiaren bersioa gure eskutik etortzea gure herriari. Beste batzuk gezurra esan zuten, eta etziren bakarrik izan PP-koak. Herri honetan askok gezurrak esan zituzten, eta askok gehitu ziren gure aurkako olatu horretara, erozker independentistaren aurkako olatu horretara, ez? Bueno, seguraski horregaitik Alderdi Popularrak ez nau hori barkatzen, eta seguraski horregaitik nola baitere ba, mantentzen du jarrera oso-oso agresiboa batzuekiko. Nik egun horretan, Ezker Abertzalearen izenean, PP jarri nuelako munduan den bezala. Korruptoa eta gezurtero. Ezker Abertzaleak ez du kontemplatzen, ez da hipotesi bezala ere, gaur gertatukoaren atzetik eta erakunde armatua dagoenik. Nik pare bat hiru konklusio aterako nituzke, ez? Lehenengoa, PP-ren kasuan eta klase politiko konbentzionalaren kasuan, bere zoru etikoa noraino heltzen dan, ez? Eta noraino heltzen dan horretan, garbi dago, edo zer gauza egiteko pres daudela boterea mantentzeko. Edo zer gauza egiteko pres. Berdin gezurra esatea, berdin hori masiboki egitea. Ez bakarrik Espainiar estatuan, baizik eta nazioartean, komunikabidei, eta bar. Bigarrenik, 11M-ean ere argi ikusi zen, nork esantzun egia eta nork gezurra. Eta guk horretan ore bat daukagu. Da, guk gure herriari egia esan genion beti egiten dugun bezala. Beste batzuk gezurra esan zuten, eta beste batzuk ez zuten templerik eduki nola baitere katramila horretatik ateratzeko eta segituan olatu horretara gehitu zuten bere burua. Euskal Herrian ere bai. Eta nik uste hori ere badela konklusioa ateratzerakoa. Eta hirugarren konklusioa da, ezker independentistak beti esaten dio egia herri honi. Eta denborak frogatu du nork esan zuen egia eta nork gezurra. Eta hori uste dut jendeak kontuan hartu beharreko gauza dela. Guk ezkarekin ikusten dugu hori.
kezkarekin zergaitik, guk hori kontestu zehatz batean kokatzen dugulako, ez? Ta kontestua zein da? Kontestua da 78ko erregimena sekulako krisian dagoela. Kontestua da errege emeritoa exiliatua bizi dela, Emirato Arabetan. Kontestua da Katalunian independentistek 152arekin irabazi egin dituztela hauteskundeak. Kontestua da sekulako krisi batean dagoela estadua eta kuriosoki berriz ere ikusten ari garena da badagola mugimendu bat PP-ren aldetik, baino PNV-ren aldetik PP korroboratu duena publikoki berriz ere gerturak eta bat emateko, ez? Horrek guri eramaten gaitu pentsatzera PNV agian erosoago dagola ba 40 urtetan mantendu den erregimen horretan, hau da bipartidismo horretan beraiek nolabait ere joku bat egiten interes partidistak asetzeko. Eta hori da gure kezka. Hemen PNV ari da PP zuritzen. Hori da zuritze operazio bakarra momentu honetan estatuan. Zertarako erregimen zarrera pasatzeko. Zergaitik? Ba segurazki ez daudelako eroso egungo estenatokian. Zein da egungo estenatokia? Egungo estenatokia da Madrilen badagola gobernu bat dependentzia duena independentista katalan eta euskaldunena. Eta agian aritmetika hori etzaio gustatzen. Ez dugu ziurtatzen, hori beraiek argitu behar dute. Baina zertara dator orain PP-rekin egitea adostasunak, Consejo General del Poder Judizialeko bokal baten inguruan, Ero Radio Televisión Españolaren Administrazio Konseiluan PSOE-rekin norbait sartzeko. Horrek esan nahi du, hemen badagola sakonean mugimendu bat. Eta mugimendu horrek zuritu nahi du PP. Eta hemen negozio txarra egiten du herri honek PP-rekin. Beti. Orduan, hori da gertatzen arena. Baina 11M-ko PP eta oraingoa berdinak dira. Berdinak dira. Eta hemen guretzat oso kezkagarria da berriz ere konprobatzea. Momentu kritiko bat dagoenean, aukera daudenean, berriz ere PNV-ek Espainiar estaduko erregimenaren estabilizazioaren aldeko apustua egitea PP-ren eskutik, ero PP nolabait ere sozionatural bezala, ero sozionormal bat bezala onartuz, ero PP zurituz, eta hori da egiten ari dena.